EH Bildu oso pozik dago atzoko mobilizazioaren emaitzarekin, biziki pozik gaude. Beste behin ere herri honek neurria eman duelako, herri honek erantzun duelako egoera honek eskatzen duen tamainan. Nabarmen gelditu da beste behin ere hemen badela herri bat kontzientea, hemen badela herri bat mobilizatua eta hemen badela herri bat balore antifaxista sakonak eta argiak dituena. Une historikoaren garrantziaren eta larritasunaren kontzientzia hartu beharra dago. PPk eta Voxek ordezkatzen dutena da aliantza erreakzionario bat. Eta PPk eta Voxek ordezkatzen duten aliantza hori zorionez herri honetan zeharo marginala da. Zentzu horretan uste dugu inork ez liokeela aliantza horri inolako protagonismorik eman behar eta inolako intzidentzia gaitasunik edo ahalmenik eman behar. Horiek horrela biziki kezkatuta, ikusten dugu nola PNV eta PSE prest ageri diren PPrekin akordioak egiteko. Are, biziki kezkatuta gaude PNVek eta PSEek dagoeneko egin dituztelako akordioak Alderdi Popularrarekin, hala nora Arartekoarena. Zentzu horretan uste dugu herri honek, gizarte honek ez duela halakorik merezi. Akordio horiek nabarmen herri honen, gizarte honen mandatu demokratikoaren kontrako norabidean doazelako edo kokatzen direlako. EH Bilduk bere aldetik oso argi dauka hau guztia, eta horregatik berretsi egiten du bere esku dagoen guztia egiteko prest dagoela, beharko lirateken konpromiso guztiak hartzeko prest dagoela, PPk eta Voxek ez gobernurik, ez bestelako botere kuotarik eskura ez dezaten. EH Bilduren esku dagoenean bederen, ez PPk, ez Voxek ez dute, esan bezala, ez gobernurik, ez bestelako inolako botere kuotarik erdietsiko. Deia egiten diegu gainerako indar politikoei konpromiso hau bera, konpromiso argi hau bera adieraz eta har dezaten. Bukatzeko EH Bilduk bere burua eskaintzen die bloke edo aliantza erreakzionario horren jopuntuan diren sektore guztiei, alegia gizarte honen gehiengo zabalari, bada EH Bildu bloke erreakzionario hori gelditzeko espazio gisa ahar dezaten. Dei egiten die, zentzu horretan, EH Bildurekin batera, bada arresi hori, hormatzar demokratiko eta antifaxista hori eraikitzera.